ariketa honetan indar guztiak adierazi behar ditugu. Beraz, hemen plan inklinatuan, marruzkadura kontuan izanik, pisuak, normalak, indar bakoitzaren osagaia guztia adierazi behar da. Beraz, hasiko gara, lehenik eta behin, hasiko gara pisuekin. Masa guztiak berdinak direnez, pisuak guztiak berdinak, eta berdinak eta vertikalak izan behar dira. Beraz, hemen beste bat, eta hemen beste bat. Hirurak berdinak, pisuak. Beraz, piniko dugu P, pisua eta pisua. Honi lehenengo masa ipiniko diogu, honi bigarrena eta honi hirugarrena. Beraz, P bat, P bi, eta P hiru. Bueno. Hemen, bi pisu hauek, inklinazio berdinean, plano berdinean daudenez, plano inklinatu berdinean daudenez, osagaiak berdinak izango dituzte. Beraz, deskomposatuko ditugu zuzenean, beste kolore batekin, adibidez urdinarekin, hau izango da, pizkat gehiago, hortxe, eta hori bestearen berdina denez, beste honetan ipiniko dugu ere bai. Eta beste osagaia, P isa dituko duguna, izango da gutxi gora bera honela, horizontal, planoarekin paraleloa, gutxi gora bera hor, eta beste bat, berdina hartu behar duguna, beste aldea. Ondo, beraz, hor ditugu, bi pisu horien, P bat eta P biren osagaiak adierazita. Zer gehiago deskomposatu behar dugu? Beste pisua. Angeluak desberdinak direnez, orduan osagaiak ere desberdinak izango dira. Hau izango da, kasu honetan, P isa, eta beste hau, P, ondo jartzen dugun, hortxe gutxi gora era. Horrela, pizka bat, hortxe. Bueno. Orain, indar normalak adierazi beharko ditugu. Indar normalak, gogoratu behar dugu, direla lurraren erantzuna. Beraz, kasu bakoitzean, indar pisuaren osagaiaren kontrakoa. Osagaiaren kontrakoa, beste kolore bat hartuko dugu, adibidez hauze, eta indar normala hemen, badakigu lurraren erantzuna dela, baina adieraz dezakegula gorputzaren zentruan ondo ikusteko bestearen berdina dela, eta kasu honetan ere normal hau bestearen berdina denez, hau ere hemen adieraziko dugu berdina, eta gelditzen zaigu beste bat dela hemen, beste honen berdina, horrela. Orain izen guztia jarriko ditugu, eta izango da indar normala 3, hau izango da, kenduko dugu hau, indar normala 2, eta indar normala 1. P isa eta P ez ditut adieraziko, ze bestela izki gehiagi adieraziko genituzke bakarrik honetan, hau da P isa eta hau ere P isa. Hau hirugarrena eta hau batena. Eta hau P hirugarrenarena eta besteak, argi dago. Zer gelditzen zaizkigu? Tentsioak. Soka bakoitzak tentsio bat dauka. Hauek pizkat lodiagoak egingo ditu, beste kolore batekin. Eta hemen
hau tentsio bat izango da, hau beste bat, berdinak direla, eta puntu honetan tentsio bat, eta beste tentsio bat. Beraz, hori guztiak, tentsioak ditugu. Hau, tentsioa lehenengo sokan, bi tentsioak berdinak dira, eta hemen bigarren sokan, bai? Biak berdinak. Lehenengo sokan bakarrik adierazi dut izen bat, errezago ikusteko. Eta azkenik, marruskadura kontuan esaten badigute, marruskadura beti igiduraren kontra doa. Beraz, hemen esaten digutenez, hau dela igiduraren zentzua, hau guztia horrela mugituko da, beraz, hauek biak berantza eta hau gorantza. Beraz, marruskadura kasu bakoitzean horren kontrakoa izango da. Eta marruskadura, beraz, hemen izango da igidura horren kontrakoa, hau izango da marruskadura. Eta hemen bi hauek berdinak izango dira, masak berdinak direlako eta angeloa berdina delako. Beraz, hori hartzen badugu, bitan adierazita. Eta hauen izenak, izen gehiagia egongo dira hemen, hau izango da marruskadura 3, hau marruskadura 1, eta marruskadura 2. Eta hauek izango lirateke hemen ditugun indar guztiak. Ondoren, egingo dugu masa bakoitzari bere balio emanik, behar diren kalkulu guztiak.